Muse taldea aukeratu dut. Iritzaitelako dala musika estilo desberdinak elkartzeitun talde bat. Pixkat esanguratsua iruditzait, balada, pianokin hastean bala batetik munduko riff heavinera pasatzean talde bat. Iruditzait baita jende askongana iritsi ala, oso heavyan pertsona batek entzun dezake, edo saldu die baita publiko orokor bati, sartu die pixkat roka nahi gabe bezala, edo Muse taldea. Bi esango ditut. Bat izango Tigran Hamasian pianistan Mokrut diskoa. Naiz eta ez izan nire bizitzako garrantzitsuena edo, iritzait musika ikusteko modua aldatu ziten diskoa dela eta oraindik bueltatzen naiz diskorta. Eta dauzka piano klasikoko zati ezak gain, perkusioak garrantzia handia dauka, bateria dago momentu batzutan metal progresibo antzeko zerbait izan daiteke, baina musika klasikotik abiatuta. Eta beste disko bat esangoet, dala Lizzie McAlpinen 5 Seconds Flat diskoa. Iritzait oso indie folk gauza bada, oso intimoa, baina aldi beren produzio maila oso handia dauka. Eta iritzait detaile asko daudela ez dianak nabaritzen lehenengo entzunalde. Kantu bat aukeratu dut Benito Lertxundin abesti bat, dalako nire bizitzan negarrineten abesti bakarra. Asko kosta ez aukeratzea abesti bat, orduan aukeratu pixkat berezia ez, da zerbait kontzertutan entzun eta ezagitzeatik emozionatzen nago ez, eta kantoi da itsasoari begira. Eta identifikatuta sentitzen naiz letrakin ere ez, eta letran bukaera asko gustatzen zait ez, azken arnasa eman nahi nuke itsasoari begira, azken esaldi horiek iritzaizkit oso potente. Ez naiz oso letretan fijatzekoa, ez? Gehiago fijatzen naiz harmonietan edo gitarra batek edo ahots batek intzazken melodiak edo perkusio edo ritmoak edo. Eta esan nahi nuke Gorka Urbizu asko gustatzen zaitela, letragile bezala, baina hainbeste abesti ditu hain onak edo ez, aukeratzea zaila dela, orduan aukeratu dut ibilbegi taldean letra bat, eta da hurrengoa. Inoren agendan agertzen ezen bidegurutzeak, semaforo denak piztuak ditu intermitentean. Bi, esango ditut, bat da Dave Grohl, iritzait interesgarria Dave Grohl musikari bezala, abesti oso onak iteaz gain, instrumento desberdinak jotze ditu, iritzait denetan dala maisuki kantatzeula, gitarra oso ondo jotzeula, bateria bezala zer esanik ez, orduan Dave Grohl. Eta beste aukeratuko Euskal Herrin, nire referenteetako bat da, Michel Duko. Denetik indu ez rock progresibotik hasita, edo errobiko hasierako etapa, Zaldi Gogo, edo bere emaztearekin indako folk proiektuak, eta instrumentu asko jotze ditun pertsona ere bai ez, saxofoia, gitarra, beste oso ondo, alboka. Orduan, aukeratu ditut bi hauek, batez ere gustatzen ezkitelako multi-instrumentistak dian musikariak. Iritzait Mutrikuko gaztetxean joetenetan beti izan dela talde batekin edo besteakin kriston ambientea, sanoa, oso harrera ona, publikoa entregatua, iritzait oso leku polita. Eta gero bestalde, hau behin bakarrik jodet, baina oso garrantzitsua izan da ez, Asgartekin Añorgako zinean joan kontzertua. Eta hemen aipatuko nuke, leku horiek edo gustora jotzeten lekuek daukatena dela, bertan daun jendea eta ambientea ez, ez da lekua gehiago da bertan biltzean ez, jo dezakezu leku berdinen bi aldiz eta bat izatea oso hotza eta bestea oso bera, eta betean uste inguratzen gaitun jendean arabera edo egunan. Ikusle gisa, aipatuko nuke Nitolosarra izan da, Bonberen aipatuko nuke eman digulako gazte-gaztetatik astebururo kontzertu bai Euskal Herri mailan eta bai kanpoko taldeak ikusteko aukera etxetik gertu, eta aipatu nitzake ondoko beste aretoak, Ibarrako gaztetxea, Anoetako gaztetxea, Alegikoa. Iritzait dela leku paregabea. Ez dakit ikusi duten talde bat hainbeste aldiz, eta da Gojira taldea.
uste gehiena ikusieten talde dela, eta ez nuke kontzertu bakarra aipatuko, esango nuke beti izugarrizko maila emateutela, jotzeuten lekuan jota dela izugarria. Bat aipatzearen aipatuko nuke L'Enfant Sauvage diskoakin nintzuten bidan, Matabalen, eta Kafe Antzokian ere Hypnose taldeakin, oso harrituta gelitu ginen talde bat, eta bi horiek aipatuko nituzke. Eta gero beste bat aipatzearen, Snarky Papi taldeak Donostiko Jasaldian eman zuen, bi kontzertu eman ditu, lehenengoa eman zuten Frigo eszenatokian, eta izan zen oso kontzertu berezia. Nire diruakin erositako lehenengo diskoa izan zen Zutagarren Agortzak Estuturik, eta neukan loro bat eman izkeun bueltak, dakit buruz dena, baina ezin hobeto. Eta aipatzearen ez da erositako lehenengo diskoa, baina behin ikastola biden nijoala etxetik jetxita topatu nun lurren disko bat, eta zan ertzainaken onena diskoa. Bi kategoriatan zatituko hau, ze, eroste ditut diskoak askotan nire gure kategoria jarrita ez, beti euki nahi izan deten disko bat, edo bapaten sorpresaz erositako bat, edo, orduan hemen bi aipatuko ditut. Bata da Rodrigo Cuevas Asturiarraren Manual de Romería diskoa, iritzaitelako dela folketi datorren pertsona batek musika urbanorako bidea egin du, baina biak oso ondo nahastuta ez, maixukin nahastu ditu, ez du gehiegi ez folketik eta ez du gehiegi ez da ere urbanotik ez, orduan iritzait oso nahasketa ona. Eta beste disko bat aipatzearen betidanik euki nahi izan dutena eta beti etxean euki deuna ez, aitak zeukan disko bat, da Zaldi Gogoan Basa Jaun. Iritzait honek bai du denetik, dauka rock progresiboa, dauka ska, reggae, soul, denetik du, oso ondo egin da, eta gitarra eta trikitixa ere, Tapia jotzen dabil, trikitixa hor, eta oso disko